Efektu bereziak. Antoni Paz demokrati dut dituen gazte bat da, eta telizunoko 1500 metroko korrikalaria da. Ez da korrikalari arrunta. Bere adin gaztelekin olimpiadetan sartzeko aukera du, baina ez dain erratu izango. Alde batetik beste neska alguna dago, Mireia eta beste aldetik Veronika, atletismoko kide bat. Veronika edo Mireia, oso aukera zaila. Mireiarekin gauza komplikatzen ari dira lanpostu beago bat edukitzeko aukera duelako, eta Antoni zonatu beharko zelako. Gainera Veronikak gautzak komplikatzen ari da. Familiaren aldetik presio asko du ez dutelako guztiz Antonio ez konfiatzen. Eta gainera bere aita entzen ari da berizka minbizi baten erruz. Antoni hori gauzak komplikatzen ari zaizkio, eta agian drogetan aurkituko du irteera. Hala ere, drogatik aurkituko aukera ere badago. Aterako da Antonio arazo duetatik, hilko alda bere aita? Baina garrantzunera, lortuko aldu olimpietan zartzeko behar duen rekorra,